Ura da, gu gara. Elkarrekin indartsu. Lurraldetik hartzen dugun uraren gehiengoa etxe eta lantokietan erabiltzen dugu. Behin erabilitakoan, ura naturara itzularazten da. Aurretiaz, ondo araztuta. Lan hori guztia, ura kudeatzen duten erakunde sendoek egiten dute, herritar guztiontzako. Uraren erakunde kudeatzaile ez ari gara, araztegi handi eta azpiegitura egokien arduradunak. Baina badira ere erakundeak ahalmen gutxikoak eta txikiak uraren kudeaketan dihardutenak, egokiaritzeko behar besteko baliabiderik ez dutenak. Eta batzuetan... Ez da posible! Ibaiarentzat zein gizartearentzat askoz hobeto erakunde txiki horiek batu eta profesionalizatuko balira. Kudeaketa hobea, merkeagoa eta urak osasuntsuago leudeke.